Ongi etorria Txoriene sasoi honean programara, Arratsaldeon Zigor. Berdin. Ongi. Ondo. Txatxi. Piruli. Vale, earki. Gure gaurko protagonistak ezagutzera emango dizkizuegu hemen, zuekin aurrez aurre lehenengo eta behin oiasko iztertxoak eta gainotzeko osagai guzti. Iepala. Hori da, zerrendatxo politxe da. Politxe. Eta, bueno, aurrez aurre ez baino, saioan zehar, ezagutuko dugun mendukioko bazula beste aldetik da protagonista, eta noski, Amaiago Bilar bertako gidaria. Beraz, labur bilduz, esan bezala, gaurko protagonista handiak alde batetik gure errezeta dela oiasko urdaiazpikotxoak bere saltxarekin, eta bigarren, Nafarroara egindako txangoa, eta bertako gidaria. Mendukillo kobetan. Ezagutzen... Ezagutzen jut, Amaia hemen izan zalako, Mendukilloko bak aurkeztu duela 3 urte, eta egia esan ikusita ze pasioz da ze gogoz, ematen zuen sentsazio bertan naiz egon, aurretik pasatu naiz, baina bertan egongo banitzen bezala Txorienen egon nintzen egun hartan. Bai, bueno, egun hartan etorri zen Mirenekin batera. Bai. Eta egia esan oain bertan daude Han, Miren, Raquel eta Amaia. Bai. Hiruek pasio berakin bizi due. Iaz, izan nintzen, ez daite, urte bukaeran, pasatu ginen, Aralarraldea joan ginen, da itxita zegoen. Ez daite, segun zan, ez daite, erortuteiatik, pasatu ginen autokaraganekin, hau bitu, Mendukillo, guazen gertuatzen, eta itxita zegoen. Eta gogoak generatu naiz, eta gehiago zure txango ikusi ondoren. Aurrez behitu, bada espada, beraz zuek ere gelditu horrekin, gelditu gaurko irudikin, gaurko elkarrizketakin, erreportaiakin eta gero telefonoakin. Eta gelditu gure gaurko errezetakin. Zer prestatuko duen kasu hontan, oiasko urdaiazpikotxoak. Hau, azken finen formatu hontan gaur egun eskura ditzakegu, oiasko paparrak ematen du oiaskon zati bakarra dela, ez. Ez, beste zati batzuk ere badaude, eta modu berezi hontan kozinatzea bururatu zaigu. Bere saltza egiteko hortarako lehenengo eta ben daukegu hemen udare batzuk gozo puntu hori ematealdea, irugiarra, ordu nola ingo deun, lehenengo urdaiazpikotxoak hemen markatuko ditu, eltzea edo zartagi berotzen daukegu, eta behin azala hori kurruskatuta daukegunen pasatuko du erreteiura. Jarraian zeingo dugu irugiarra zatitu eta hemen gorritu udare zatikin batera. Botako diogu patxarra. Pixkat horreukiko dugu alkohol hori lurruntzen eta botako dizkiogu oiasko urdaiazpikoari hori saltsa gisa gainetik botako diogu. Hor, salda, gogoratu eren egun hemen eskudila eder bat inginula, bertatik berreskuratutako salda hori edo, ontarako erabiliko du. Hau, erreteilue, sartuko du labean, daukegu momentu hontan 230 gradutan, goitik eta behitik, baino sartutakoan jaitxingo du 210 pixkat, ze beti ere irikitzean berotasun hori galdu iten du. Eta 25-30 minutu edo bertan eukiko du kozinatzen. Nik uste inda ongoiela. Ez da, baserriko jaskoak kasu honetan, orduan ikuste iritsiko zaiola. Honek askarri jendia. Hori da. Zer ringo duen bie bitarte hortan, edo bestela zuek lanak aurretik hau kasu honetan tipulatxak lehenagotikin, zeguk hemen lanak aurreratu ditu. Tipulatxak. Honek 45 minutu behar ditu lan kozinatzen. Ordu, nola ingo ditu tipulatxak zuritu, gorrituko ditu gurinakin, 30 minutuz. Honako erromero pixkat eta piperbeltz arroxakin batera. 30 minutun ondoren gehituko diogu ardo txuri eta panela azukrea. Horrek ere emango diola itxastea karamelo hori eta geldituko die kolore batekin eta zapore batekin, gero ikusiko duzuela eta esango dizuegula. Beste 15 minutu hor txentxak. Eta horrekin geldituta janeko ez dago gehiago? Nila, horrek tipula txakin ja horri emozionatu naiz da. Bale, zuretzako horreraino, listo. Eta niretzako, gehigarri gisa, dukesa patatak. Bale, jarritzen dut. Venga, dana netzako. Aristokrazi. Ja. Dukesa patata azken finen, patata pure bat da, non arrautza gehitzen zaion, gero arrotzokin margotu eta labean gorritzen den. Nahiko lan badaukegu eta lanak erreste aldera gaur egun, holako format hontan ere patata merkatun eskuratu ditzakegu eta lana asko errezten digute eta aurrezten digute. Beraz, dazkegu, 600 mililitro esne hemen. 200 mililitro esne gain. Hauek berotu, patata eskatak bota, gero jarraian botako diogu arrautze gorringo bat, intxaur muskatua eta gurina. Ondo nahasi eta ingo ditu olako, floripondio batzuk. Eta... Floripondio oso ondo, balio du, pasteltxoa. Bai, hoxe.
Gorritu eta listo. Eta gero ja ikusiko duzu nola izango den muntaia, bai, alde batetik saltxalo dituko du, baina, bueno, nik uste hori, kozinatu einen azaldu dezakegula. Ordu nire partetik hasiko naiz. Urdai azpikotxoak gorritzen eta gainontzeko osagaia gehitzen. Bale, ona, ez eta, ez? Nik uste dela... Trogloditeko lakoa jango zituzten, mendukillan? Kaka. Seguro, Baina mendukillo etzen trogloditena. Ja, ikujua. Ta ze horrik indezu lotura hori, bazenekin, edo amaiakin itzen dezu lotura hori txeko. Horrenako gogoratzen naiz, hemen izena galdetu nion bere egunean, uste dute, nundi zetorren ero, eta uste dute, horrekin geratu nintzen. Mendiko ikuju ero, ez? Guetzako korti, Kara, hor, gauzatzuk egia esan, bizkaitarrentzako ez daukate, igual, zentzu guk ikujuari korta ditzen dio, ez? Horren mendukillo, ez da, nik, zenion, gero perak esan zirenean, hau da, ikuju, da. Amigo, orduan bai. Ez dela, zuentzako bizkaitarrentzako ez daukate. Zuentzako izango zen mendukorta. Mendukorta, hori da. Bueno, azkenean, gaurko errezetan patata bezala, ez? Bagarri batean, ekarri zutenean patata batzundako zentzurik ez dauka moduan patata jatea, ez? Ze hor, konkistatzaileak, antza, lehen aldiz dastatu zituztenean, nik ez da orduan, inkek eta ja basera mezkiten hainbat 1000 urte patata jaten. Baina, normalean, egosita jango zuten, suposatzen dut. Beraiek koiperik eta zituzten erabiltzen, gero frigitzean eta patatak gero etorria. Eta patatak egosita jango zituzten, ez dakit, hango piperminen batekin lagunduta ero, baina antza, ez zieten grazian dirik egin, eta hasieran patatak ekarri zituztenean, jateko gutxik erabiltzen zituzten. Zan, hor, importantzirik ematen, jana aldetik, ze patata bat egosita egia zan. Garra da, baina ingaz pixka botatzei ezulako, eta oliba olio txorrota bat, baina patata bera bakarrik egosita bere hortan ezer gabe, zapore aldetik, ez dakit egia, ez? Bakizu zer den ere bai hemen koxka, gaur egungo ahozapaian irizpidetik aizeala pentsatzen. Bai, hori da, zapore asko, baina orduan... Eta zu daukezu top. Zigor, zu daukezu top. Ja. Orduan gatza bat zegoen, Horrati ba, baino... Eta gatza erabiltzen, Baino, hola, pixkat, ez, eutxiz botatzen zitzaio. Salarioa nondik gorti, diru gatzpila jasotzen dute. Bai, ez da? Pila bat, oixe. Baina, egia esan, berez patata bat olan gordinik, ez dauke zapore, oza, gordinik, ez dakit, gordinik ez duzan, baina egosita ez dauke zapore gehiagik. Ez dauke, baina, agian galdu nintzaigu, edo galduta daukegu, ez iztatu bere jatorrizko zaporea. Imaginatzen du, patata jaten dugunean, etortzen zaigu gehiago, patata frejitxo bat, eta bere gatzarekin, ero ensaladi arruza bat, ez? Orduan, ensaladi arruzan ez dauke, inungo zaporek horrek. Edo gaur egun dauden zorroko patata frejitxo onako 5.000 zaporetak. Patata frejitxona. En fin. Pedro de Cieza Leonek ekarri zuen, patata 1560 garren urtean, eta, ekarri zuen, gaina hor, movida izan zuen tipua, ze, claro, itxasontzia bete zuen, ez da izen bat 1000 kilo patatakin, gero hartua ere badazpada ekarri zituen, olako hartaburu batzuk, ekusita landatzen zutena, eta, berriz, urre pixkat ekarri zuen. Hortik gutxi ekarri zuen. Hortik gutxi, patata asko, urre pixkat, eta ero ekarri zituen handi baita, jama pare bat, arrata emia. Eta, kalo, iritsi zanean, eta urre gutxi, patata asko, baina, kalo, zetasuna eta babesteko eta olako gue bat izioten gatzakin, da hori, eta antza bronka jaso zuen, eta ze, ostra, araño junda, gaina, gauza itxusio ekartzeko. Hori egiaztatuta dao? Egiaztatuta dao. Inventari hori hola zen? Inventari hori hola zen. Edo urrea... Urrea, igual bera zerbait aparte, eskutauta eramango zuen, ez dakit, baina berak antza, etorkizune ikusten zion. Patatari, ikusten zion, ze ikusten zuen errezateatzen zala eta hori, baina hemen hasieran jaten, ez zian jaten, erabiltzen gehiago, landare ornamental moduan, eta ikusten zuten ez asko ateatzen zala, eta animaliek jaten zutela, animalien jaki bezala. Eta ez zan erabiltzen hasi, gozete garaietan jaten omen zen zerbait, baina bestela, gozete garaiak izan arte, hor bada omen dago idatzi bat, Sevillako gozetean,
bueno, zeukaten, ospitalean ero kanpokaldean patata landatuta zeukatela, baina hori, gehiago lore aldetik, bueno, eskerra patata zeuelako eta patata eman zietelako jendea, bestela, ez. Baina azken finen olako aurrikuspen bat ingozun gizon horre, baina berak ez dakit ikusiko zuz, histori guztiok, mendetare bat edo berandugu azalduzien, orduan gaixoa, ez? Hor frantzialdera eskerrak hor, Monsieur Parmentierrek, berazan, farmazilari eta botanikoa eta berak hasieratik ikusi zuen patatak potentziala eta indarra eta bat zeukala, eta etorkizuna bat zeukala, eta beraz izan hor saltzen, bere atazitun, bere propietate guzti zeintzu zien, eta interesgarria, eta batez ere, errezetak egiten azizan, patatak. Berez kartzelan egon zen patata jantzun da ordu hartu zen baino. Eroste izut. Idatzita dago kartzelan zer, laburtu ziolako Pedro de Leoni urrea. Ez da? En fin. Bueno, mendukillora guar jaione, ze eusteot amaia itxuiten daukazuela bertan, ez? Bai. Jonatzea komunea. Pasa naiz. Etxeko lanak inda daude. Ikusi? Aralarko mendilerroaren erraietan barneratuko gara gaur. Ez da inungo sekretua, Nafarroan gaudela, Mendukillon eta bertan da Amaia Agobilar espeleologoa eta gidaria gure zain. Etxeko ateak ez ezik, lezezulokoak ere irikiko dizkigu. Amaia Agobilar, arratsaldeon. Arratsaldeon, baita zurire. Non gaude zehazki? Pues hemen astitzen gaude, astizko lurretan, Aralarreko magaletan, hau da Mendukilloko Bazuloko harriera etxea, eta mendik 3 minututara bainez daukagu altxor bat gordeta, eta da Mendukillokoa. 3 minutu, ez da hemendik hasten? Hemendik urrunera etzara llegatuko, hau da maketa txiki bat, non aurrak asko disfrutatzen dute, baina benetako altxorra mendian barnean dago. Así que nahi baldin baduzu joango gara, baina horretik haizu komunetik pasa. Derrigor? Ni joango nintzateke esetasuna bakizu zeitun duenez, pixka batez, estutu eta pixe gure azartu, así que hemen ditugu komunak. Hor, venga ba. Hemen txondoan, bai? Amaia, nundi dator Mendukillo izena? Bueno, Mendukillo euskeratik datorren hitz elkartua da. Mendia dirazten digu, eta gero bestaldetik ikuilua, edo ukuilua. Gure arbazoek, Aralarreko hartzai hauek, denbora luzez, duela 3000 urtetik, erabilizan zuten lehendabiziko gela hau, animaliak besteko, ekaitz garaietan, elurretan, olako guraldi txarra zegonean, hemen gordetzen ziren. Eta lezezulo hau, zulo bakarra da, edo zehoze gehiago bada bertan? Utsa, ez. Hemen badira altxor pila bat, formazio pila bat, bizitza dago, animaliak bizi dira, urak lan egiten du, beraz, nik ez nuke zango utxa den zulo bat dela. Altxorraz beterikoa baizik. Zulo bat edo gehiago? Zuloa hau izango litzateke eta gero zabaldu egiten da gela desberdinetan. Gruier baten antzekoa da? Gruier, hemental esako nuke nik ez. Gruierrak balditu zulorik. Ez. Hemen bada anekdota bat gruierrarekin eta hori zuri kontatzera dago kizu. Bueno, izan duzen mutiko bat, behin ez. Eta, esan gendunean gruierrez, edozein liburu hartzen baduzu beti gruier bezala izan da. Eta, mutiko etorri zenean, holako moko bat, etorri zitzaigun eta guri lekzio bat eman ez. Eta esan zigun hori gruierrak ez zuela zulorik eta mentalak bai. Urrengo goizean supermerkatura jun eta orduan ikusi nuen arrazoia zuela eta hemendik aurrera ja gruierritzak kendu dut nire hotik eta mental bezala erabiliko genuke. Bueno, ementalaren antzeko kobazulo hau bisitatu eta bertan barneratzea besterik ez zaigu falta, ezta? Hori da, guazen disfrutatzera, guazen! Nola bizitzen duen Amaiak ez? Zugarri, berak... Benetan, pasara da. Bai. Kasu hontan Amaia bera espeleologa da, eta, egiesan, zirraraz bizitzeaz gain ere badaki. Badaki, ez? Ezautzen du zigarren kontinentea, ez? Hori da. Zigarren kontinentean ulertzen du zerbait horretaz. Bai, hemen, beraiekin egon ginenean da, pixka eta saldu ziguten zer zegoenan, eta, esatakoa. Inoiz aukera baldin baukezu juteko,
bizitu ingo duzu, ze bereiek bizitu egiten dute, eta nik uste dut lan batean nahi eta nahi asko dela, garrantzitsua da. Nire bizitzeko presna, esan nahi nizuke, botazien hola gustatuko litzaizuke egunen baten zean, bertan zuloetan zulo gehiago daude, eta barneratu zaitezke espeleologia inez, eta gonbidapena luzatu zinara, bueno, agian, Beldurra bat izulan kodoaz? Probatu hartu izango da, zakit. Han gure, ni bizi naizen inguru hortan, bueno, Durangaldean, eta gehiago izango izutan, Euba gainean hor aramotzeko mendilerroa eta hor daukau, eta hori dana da, dana zulatuta dago, dana karstikoa da, eta guk beti ezagutu izan ditugu olako kobazuloak, eta bat, bueno, ni goratzen naiz, nintze izango nituen, 13 urte, 12 urte, lehen guzuarekin, Paolorekin goratzen naiz, lehengo rappel batin behartan, 15-20 metroko rappel bajetxi behartan, eta gero 2 kilometro egin genituen barrura, beratxiketan, eta ez dut berriro aurkitu kobazulo hori. Badakit, sarrera oso izkutua zela, toki arraro baten zegoen, eta saiatu naiz berriro joaten da lehen guzuak nintzen da bera ere ez da gogoratzen. Eta orduan, bueno, eta bagito, bueno, segurenik menditalde mater hortik, norbait baldin badago belatxiketan jetxidanan goko batik, idatzi, zoriene abildua eite.eus. Ez nahi gogoratzen nuntzan, eta jo naiz berriro hori, bilatzeko almoarekin. Gogoratzen naiz hori, ateratzeko, jumarsakin ateratzea da, sistema da holan, bueno, sokakin igotzeko, eta errezeta jaionen, bai, errezeta. A ber, saldu. Oi asko urdaiazpikotxoak kanporatera ditu jagorrituta daudelako. Jarraian zein deun irugiarrea pixkat markatu, udarezati gehitu dizkiogu, patxarko pabota diogu, eta ban pixka lurruntzen denen, jaka, salda botako diogu. Beste minutu pare bat. Eta gero hau dana gainetik. Hori da, eta barrura dijoa. Bai? Eta jente, arraroa irudituko zaio, kombinazio hau, udareak ero sagarrak, patatakin, ero oiaskoarekin, guk etxean nik saltzen egiten dudanean, beti ero sagar bat, ero udare bat eskuan daukadana botatzen diet, eta gozo puntu hori oso ondo eratzen. Egie da, onartugoa daula, edo ikusiekoa daula kasu hontan, sagarra edo udarea txerrikekin, baina oiaskokin zergatik, ez? Oiaskokin zoragarria eratzen da. Eta botatzen badiozu gero gaina, oin sagardotegi garaia dela, eta hori sagardo txorrosta egun bat, bikain eratzen da saltza hori. Oiasko da, oso goxua, benetan. Hemen bertan, patxarra beharren ordezkatu sagardoa. Bai, bueno, lehen hori, patatakin egon gara, eta bueno, horre esatei besteik ez, guk ingo dituguna honek dukesa patatak, bueno, horre garai hartan, parmentiak garai hortan, gero inzituztelo lan errezeta pomposo moduan, ez, horre ikusten zan, errete etxeak eta zerbait jaten mazuen, herria jango zuela, eta, bueno, bere indeko zer eleganti egitera, errezeta batera zuten, eta hortik gero ja, bueno, mundu guztira zabaldu ziren, eta patata, nun ez da jaten, eta nun ez da ekoizten, ez? Azkenean, edozein tokitan azten dan toki bat, Hego Ameriketan 4.000 metrotara eta ere landatu izan dituzte patata, eta, bueno, jateko ezik, gero, bueno, Irlandan beraien patxarra egiteko erabiltzen da, eta bozka egiteko ere, patata erabiltzen da. Orduan, bueno, erabilera askotako osagai bat, janin bardala, ze garai batean jendia ez, patata beti horre tabu moduan, gizendu egiten duela, eta ez daukaz ikusirik, patata balden esan duela, egosita jatea, frigituta jatea, eta kalori aldetik ere, ez da bueno, kristuan da, zeiten baduzu, frigituta, eta normalean patata hauei lagungarri moduan jartzen zaizkien saltza horietako batekin, orduan ja kaloriak igotzen dira palakadaka. Baina patata bat egosita ensalada baten gainean, fenomeno. Edo arrai baten ondoan. Edo arrai baten azpian. Ordenak berdin dio, edo. Edo kukurutxo batean maionesa eta ketxup pixatekin. Zegoen. Maionesa nahi ez nire oso zalia. Ketxup pixka, ziapea hobeto, betxo. Maionesakin... Aliolia bai, alioli originala, hola, saltza pikante hori... Izerditzeko mokoa. Bai, hoxe gustatzen zaik. Saltza. Barrura. Labera. Zema de, esan duzu, 210? Bai, baina jetxiko dugu 210 zele hori, labea irikitzen duen bakoitzen, beroak alde iten dut, ez dauke goitxura ondirik, beti 21 gradu gehiago iotzeko, eta komeni da, baldin eta, bueno, denboraz justu gabiltze. Bai, asko jaizten da, temperatura labian. Bale, listo. Eta zema denbora, labera? 25, 30, hortxe mango dizkiogu. Bai? Bikain. Bueno, listo, nire partetik. Oso ondo. Bueno, gu bitu, eirekiko zen. Mesedez.
Oin, Pintxo naukete. Nahi duzunea. Bai? Boi, albiste bitxi batekin joan behar nintzen. Kanabe aldetik ekarritakoa. Prezio berdinean salduko dugu o pomposo jarriko du jaien be? Bueno, kontatu nahi lehenbizi eta gero esango izuta zer. Vermont, Burnizko mendia. 50 gradu zero azpitik. Aizea joten duenean, 80 gradu zero azpitik egiten da. Han, esate momentu pixe egiten aizenean gogortu egiten dela. Erori ala. Eskudilla janezke hori bai? Eskudilla janda, ez? Eskudilla... Beitu, han eskudilla bezalako errezetak ondo jongo dira. Bueno, Kanadan ba omen dago herri bat, Quebecen gainean, Vermont deitzen dana, orduan izenak horrekin Vermont. Burnia, mendia, Burnizko mendia, ez? Ja izenak asko esaten du. Zer gertatzen da, duela urte askotatik ja pasekiten han Burnia bazegoela, baina, karo, ara lanera junin behar. Neguan 50 zero azpitik. Eta jotzen duen haizearekin, sentsazio termikoa izango da, -200. -70. Ni petzetat hor, ales, igual jertzia jarriko zala. Mangapotzetan mari, jertziak inagartu zala. Eta Jonek tiranteak ez zitula jarriko. Herri hortan. Bueno, herri hortan, 2000 biztanle bizi die, eta, bueno, mehatza jarri zuten, Burni mehatza dago, eta, gara, behar zituzten langileak, ez? Lana bat zegoen, zer esplotatu bat zegoen, baina, arazo txikia, hotza handia dela, eta nola lortu zuten jendea bertara eramatea? Bueno, lehengo eta behin, soldata ona. Ondo ordainduta. Urteko familia bakoitzean $200,000 media daukate holan soldatan. 200,000-gatik. Ez dago eski, 200,000. Jo, ez dago eski, esateo gizon. Modatuko 200,000-ekin ez? Familiko, Baina, bueno. Eta hori da media. Ordan norbaitek 100,000 irabaziko ditu, eta beste norbaitek 100,000 irabaziko ditu, ez? Hola, egongo da gehiago irazten duena. Hori, eta gero, bueno, bizi baldintzak ez di onak, baina, bueno, ondo bizi die, eta gero, esi bat jarri zutelako. Iparraldean, herriaren iparraldean, esi bat, 35 metrotako alturako esi bat jarri zuten, haizea gandik gehien bat, haizea handi babesteko. Hotzarekin askotan esaten da, ez? Hotza bera, erropakin jantzita ondo aguantatzen da, baina haizea egiten duenean, abira, txikon eta nola ditzen horre oin Himalaian, esan egiten duena, haizea gehien bat, eta haize horrekin sentsazio termikoak oso hotzak dira, ez? Orduan, indutena esi handi bat, eta orduan herria dago babestuta haizea gandik. Hala ere, herrian badanetik eskola, supermerkatua, dendak eta danetik dago, baina herria azpitik ibiltzen dira. Dana konektatu eta omen dago lur azpitik. Eta jendea hala ere ez pentsa geroan, hau egiten dute hemen Kanarieta eta etortzen dien alemanak eta moduan. Behin jubilatzen dienean, ospa, poltsiko ondo bete, gero bizin behar da, urte guztien zeharran ez dakit. Bueno, baldin eta hoitzen baza, lotura baldin maukezu zure seme alabakor jarraitzen badue, bilobak eta bar. Etorriko die Kanarieta bizitatzea, nahi badute. Beitu zigor. Dakitena da, Mendukiloko Kobazuloan, han, aizetetik ere babestuta egon datekela, supermerkaturik ez da hola, baina zer ikusi ugari da hola, eta bestela ikusi. Hemen ikusten duzuen ikuspegi hau zoragarria da, baina beti ez da horrela egoten, ez da, Amaia? Ez, azkenean momentu hau oso polita da, ez? Aurreko egunetan egin dabezen euri guzti horiek, ez? Menditik sartzen ari dira, eta mendik uste dituzun ozin guzti hauek urez bete dira. Hau noiz gertatzen da, hori, euri asko egiten duenean, elurra urtzen denean, eta hau da partean, prezipitazio gutxiago ditugunez, Kobazuloa lehortzen da, baina horrek ez du nahi esan, Kobazuloa ederra ez da nik egongo. Beste ezaugarri batzuk ditu, eta horretarako ikusi behar. Hori da, eta hemen ikusteko adibidez, zenbagarren galerian gaude, donun gaude? Bueno, eutxi dugu hartzaiek ezagutu zuten gela, jaitsi gara Gentileioko tututik eta igatu gara Laminosin gelara, ez? Lamien osinen gela ederronetara.
Eta bertako ezaugarririk esanguratsuena zein izango litzateke? Bueno, duen edertasun argita garbi ez, hemen dauden espeleotema guzti hauek, formazio guzti hauek egiten dute ederra izatea eta gainera aniztasuna eta ugaritasuna ere bai, ez? Barkatu, espeleo zer? Espeleotema, barkatu, bai, pixka teknikoa hitz hori, ez da? Espeleotema dira kobazulo batean mineralez osatzen diren formazio, ez? Berezi hauek edo kapritxoso hauek. Goitik beherantz dauden hauek? Bai, goitik bera, betikora, ez? Baditugu makarroiak, estalaktitak, estalagmitak, elefante belarriak, gorsak, formazio pila bat. Eta hauek nola formatzen dira zehazki? Bueno, gu kareharrian barnean gaude momentu hontan, kareharria sortu zen duela milioika urte, ez? Dinosauriak Errioxaldean zeudenean, kasu hontan harri hauek, eta zer gertatzen zen itsaso bat zegoela Euskal Herrian eta hemen zeuden animaliei esker, itsaso horretan bizi ziren animaliei esker, hasi zen kareharria sortzen. Kareharria itsaso azpikaldean hasten da sortzen, baina plaka tektonikoen bultzakadagatik, indarragatik, poliki mendiak sortarazi ziren, itsaso azpian sortu ziren harria azalaratzen hasi zen itsasotik, eta azkenean euria menditik sartu izan da, eta zuloak sortarazi. Zer gertatzen da? Kobazulo batean, aire masa bat dagonean, hasten dira prezipitatzen arrokak dituen mineralak. Molusko bibalboien maskorrak dituzten gatzak, poliki ari dira berriz ere sabaietan zintzilikatzen, hormetatik jartzen, lurretatik, eta horrela sortzen dire. Pizkatzaia, igual denbora gehiago beharko genuke asaltzeko. Oso txikia sentitzen naiz guzti honen aurrean. Denbora geologikoa horrela da. Milioika urtekoa hori da. Bai, alaxe da. Aia, azten gara? Bai. Nik jaione. Ez dizkidalako hor dauden lamile hankak ikusi, baina seguro atzaparra zuzkatzen. Edo gargola. Gargola baita. Baita, agian, zein edaki. Urrengorako geratu zei esan lanean. Bitu, eta hau da lamien kobazuletazioa agertzen. Bai, geldituko nintzeke. Bakizu zergatik gehien bat egiesan parajeik zoragarrik die. Inguru zoragarri da, eta bertan ere Nafarroko herririk politxena dao, oso ondoan, ahi, behartuta esatez, baina ahi herri hor dao, eta hemendik goraintziak gure zuzendariaren izebari, Mikaelari. Mikaelari, musu handia Mikaela hemendik. Inguru zoragarri horretan, mental gazta bezalakoa dela. Horrekin hori lotuta dago, ez? Bai, gutxi gora bera, baina Bueno, hori esan da. Tipulatxak gorritu ditu gurinetan, bota diogu piperbeltz arroxa eta baita ere erromero osto batzu, guzti hau bola gorritzen da. Eta, beste 10 minutu dautziko dizkigu eta jarraian botako diogu goratu ardo zuria eta panela azukrea. Hemen esnea berotzen da, gure patata purea iteko, esne gaina gehituko diot, eta, gero ezkatak, eta honek ezako bestelako misteriorik, jarraibideak, jarraitzen. Erain, eta gero, hori zen, mauka batean sartuko dituzu gero, ez? Bai, mauka prest dauket, eta, esan dakoa, ingo dugu apaintzeo ze. Bai, hori, garai batetako guarnizio klasikoetako bat zen. Guke nik horatzen naiz, Juantxu jatetxean, nire lehenengo jatetxea lan egin duena, mendik kunxu bat, Juantxuri, orduan beti egiten zen patata pureai arrautza beti botatzen genion, gorringo bat ero bi, eta gero egiten zen maukaken jarri, eta askotan, batzutan sopleteatik egin gorritu, ero labean, ero egiten genion olako pasteltxoak esan dezagun, gure profitero lan antzekoak, eta, garai erretako guarnizio klasikoetako bazan hori, eta gero saltzetan esne gaina, eta botatzea, eta gaur egun errezeta hori pixkat galtzen ari dira, ero jaztia horren beste ikusten, baina orduan euskal sukaldaritza egunekoan modernoan erabiltzen zen zerbait izan, eta, errazana, goxua. Goxo. Eta berreskuratu ditzaun, bai antzinako errezeta, bai antzinako zaporek, eta klasiko izan zienak. Ezi hori berreskuratu zuten, ideia hau, 50. hamarkadan, arkitekto bat hor zegoen Ralph Erskines, zala anglosuekoa, suediarra, eta bere ideia omen zan, olako zerbait eitea, eziak eta ez zioten kasurik egin. Eta gero, ustute, 30 urte, 20 urte beranduago,
hortik tiraka, esan zuten, ostra, herri honetan, ikusten zuten hor dirua baseola, baina ez zegoen bizitzerik. Ez, orduan esan zuten, hemendik tiraka zerbait atalko dute, eta orduan eziura, eta ezio oraindik, bere urtea dauzka, pitxadura batzuk eta bauzka, baina oraindik han eusten dio, haizeari, eta horri esker, aukera dago herri hortan bizitzea. Hor, hotzagatik, eta gero, behitu leheno, itzeiten on gara gu, esaten dana, off the record, Katar eta olako, hor bero asko egiten duen herrialdetan ere, lehen esan dugu, lur azpitik eta, pasabide pila bat, eta badaude, supermerkatuak eta olako tokiak eta lur azpien daudenak, baina kontra da, han beruagatik ies egiteko. Eta horre bai ez daukala, nik beti esan dut, nik hotza soluzioa beti dauka. Hartu, jarri erropa, beldur gabe, eta azkenian, berotuko zara. Baina beruak ez dut inongo soluzio. Hor, kentzen zara danak, kendu beharreko danak, kendu, eta ala ere bero jarraitzen duiten. Eta gauian berua pasatzea baino txarra horik ez da, hotza pasatzea ez da ona. Baina berua, hartu da izardi baten hori gaini ez dakitzula zerrein da, terrible. Urteaten ez da eskalatzea jun ginen, eta hon ginen gaztea ginen, da Madrid aldea horre eskalatzea jun ginen, nola zan, tokia, patonesea jun ginen eskalatzea. Eta lagun baten etxea jun ginen. Iten zuen beroakin hartu eta lurrera ura botatzen genuen, eta ura ikusten zen nola lehortzen jute zen da lurrean etzate ginen gauian. Uro horren gainean. Eta ala ere, okerra oso, ero ezetasuna, eta ez da izan, han erde holan, maspasa bezala eta ginen azkene. Saunatronik. Beroa pasagen du. Ala ere, juten ginen eskalatzea. Gaur egon edagen du, holako beroaken piztina dagoen, da, gu ja eskalatzea jun ginela, eskalatzea jun. Eskalatzeko, kare, errestatzea izu denak. Terrible. Hemen, segundu txiki bat, esneak eta esne gainak irakin digu, ordu momentu honetan, da patata eskatak edo malutak botatzeko garaie, buelta paretxo bat emango diogu, intxaur muskatua, kasu honetan ja hautsean dao, eta zuek baldin baduzu momentun birrintzeko, momentun birrindu. Jarraian, gurina, oso zaigoixoa, intxaur muskatuna, Oso praktikoa dira patata pure hauek. Eta nik uste dut truko hori behin ere esan izuela. Inoiz etxean olakoak izatea ondo egoten da, iten bauzu olako porru saldao, leka patata espres batzuk, eta nahi txuzue zuen amamak egiten zituena, zuen amonak egiten zituena bezalakoak ustea olane lodi, ez da gizu salda lodiarekin, baina ez duzu denborak izan, eta ja patatak egosita daude, lekak egosita daude, botatzei duzu koiaraka bat patata eskata hauena, eta egizuna da, salda hori loditu itizu. Eta geratzen die, berdin, eta zapore aldetik eta zoragarri, eta egizuna da, saltza loditu. Eta baita balio du, inoiz, babarrunak ero lan finak eratu bazaizkizu, oso urtzu, esaten dana. Ibili beharrean hor, urrotza bota, berriro susto bat eman loditzeko testa izan, botatzen die zulako patatako jerakada bat, eskatak patatanak, inungo zaporeik ez diote ematen, eta egiten diotena da, usten dugu hori, gure betiko etxean dauzkune garbantzu ero babarrun horien saltza lodixka hori usten dizute, eta oso ondo praktikoa. Gozatuta. Gozatuta. Hori guk egiten gendun, zuhatzago artean, bosteunentzako egiten genitunean, leka patatak olako eltsikari handi batean, anetzegon denporaik hori emekian eusteko egiten. Botaten genion olako gero palaka bat olako patata eskatak, eta geratzen zen saltza loditu da. Eta fenomeno. Ideia ona. Lurraspira berriro? Lurraspira berriro. Honi bueltan ikusiko duzu botako dizkiogu gainontzeko sagaiak, haue jungo geha atontzen, horri utziko diogu behar duen denbora, eta hori xe da guk ez daukuna. Denbora, beraz, ona bideoa eta setxun geha. Zenbateko sakoneran gaude hemen? Momentu honetan 40 metroko sakoneran gaude, kanpotik hartuta, onera arte 40 metroko sakonera,
ez, distantzia dago, eta bueno, ikusten duzun bezala arkitektura naturalaren aurrean zaude. Zoragarria da, benetan. Bai. Bueno, gero magikotik eta misteriotsutik eta izaten dute ez, kobazuloek. Bai, noski bai, ez azkenean ezagutzeke dugun asken kontinentea izan da, duela gutxi jende hasi zen sartzen, espeleologi mundua adibidez hemen Nafarroan 1950 urtean izan zen, gutxi gora bera, Isaac Santesteban izan zen ezagutu zuen eta bera ja jantzita zegoen, bazuen informazioa eta bazatorren ikerketara, baina aurretik egon dira hemen, historiak eta historiak adibidez, erensugearekin lotura dutenak. Hemen ikusi genezake erensuge baten irudia, eta hortik izaten alda adibidez Teodosio de Goñiren historia. Aralarko San Miguelko historiarekin lotuta dauna hemen da, hau da iturburua? Bueno, horrela esaten dute, Aralarren erensugeak gordetzen zirela, eta behar bada Teodosio de Goñiri agertu zitzaion erensugea hemen izan duzen, eta hor geratzen da bere ondarea. Non gaude oain, zehazki? Bueno, hau erensugearen gelan bukaeran gaude, hemen dugu mendukiloko estalagmitarik handiena, guratzea, 6 metrokoa, eta bueno, txoko eder batean, ez? Eta hemen xaguzarraz gain bestelako bizitzarik bada? Bai, bueno, lurrazpia erabiltzen dute animali desberdinek, ez, deskantzatzeko, xaguzarrak bezala, ez dakit muxarrak bezala, xagutxoren bat, ontzaren bat ere sartzen alda, baina benetako biztanleak lurrazpian ez dire xaguzarrak, dire troglobioak. Troglobio, ez, lurrazpian dagoen bizitza. Eta hauek dira somorro txiki batzuk normalean, ez, artropodo txiki batzuk egin dutenak aldatu hemen barnean, ez. Evoluzioak egin du, ez, beraien ezaugarri batzuk aldatzea, adibidez. Pigmentazioa galtzea, ikusmena galtzea, hemen lurrazpian argirik ez dagoenez, beraiek behar ez dituzten gauzak kanporatzen dituzte eta behar dutena garatzen dute, antenak bezala, kimiohartzaileak bezala, eta bueno, oso bitxiak dira. Bueno, bitxietan bitxiena da, zuk aurkikuntza bat egin izan duzula eta baten batek zure izena daramala, ez da? Bai, hola da, ni Enrique Berubeterekin ibiltzen naiz, lurrazpiko somorro hauek ikertzen, eta bueno, joan den urtean lortu genduen espezie berri bat ateratzea, Triconiscoides gobillaris izenekoa. Gobillaris, gogoratu, gobillaris. Eta bueno, onura bat da, ez, zure abizena jarri ahal izatea, espezie berri bati, eta bueno, zure abizena historia egitea, eta hola izan zen. Bikain, bueno, eskerrik asko. La eta guztiz ere hemengo lasaitasuna gozatzen geldituko naiz. Argiak itzali eta minututxo bateko laixiltasuna. Bai, iluntasuna erabatekoa eta urak egiten duen musikaz disfrutatu. Itzali argiak. Bagizue, mendukillo gerturatu eta asteburako plan ezin hobea. Eta isiltasun hori benetan, argik itzaltzen ditunen, hor bada honako gela batetan argik itzaltzen ditu eta minutu bateko isilunea edo izaten da, dena ilun. Ura entzuten da? Bai, eta txantxoak ere bai, eta, bueno, ez dakit horrentzun den, baina Iñaki horra itxuzen peripezik itxen txantxoak eta audio hartzeko, ez da, ikusten. Merezi du, nik uste dut, eta, bueno, bakar, mendukillok eta inguruak horrez, azkenean hori adalarri inguru hortara eta gerturatzen bazadete, eta zer ikusi badaukazue, nun ibili ere bai, eta ero etxerako bueltan, nola da, izan zien txurienen ba, horiek maskaradakoak, bisita batein, eta dendatik pasa, eta txak, bero, ez da jaione, oso. A ber, errezeta pixka kontatu zein dugun, tarte hontan. Bai, hemen irudi hauetan ikusiko duzuen bezala, tipulatxa gorritzen genituen, eta beste 10 minutuko egosketa emateko gehitu digu ardo zuria eta panela azukrea, hori jaisteko eta karamelizatzeko. Eta hor, aizeio geruzatxo bat egiten dana karamelizatzen. Hori da interesgarriena, hor utziko diogu hori itxasten. Labean honek amaitu do bere denbora, baina hemen daukegu pixkat gehiago murrizten, eta jarraian aterako ditu, ikusiko duzue, eta gure patata purea ere sendo-sendo hementxe da, honako mauka batean sartu dugu, eta dukesa formako lako floripondioak iten hasia. Gero margotuko dituzunak, ez? Hori da, arrautza hor dauket, kraskatu, irabiatu, eta margotu. Bueno, mendukillokoak ondo daude, baina, Euskal Herrian ere, gero ezaguna dira baita, pozalagoakoa dauzkau hor Karrantza inguru hortan, eta gero harrikurtzekoak ere, horre, Oñati alde hortan. Niretzako beti, famatuak izan direna jaione, Santi Mamine.
Noski. Azkenean, hori bai izan da, nik uste dut, txikitan ikastolatik, zenbat irtera inote ditugun, Santimaminera, eta, bueno, ezberdina da, ez? Azkenean, Santimaminen da gehiago da, ez? Ja, historia aurrera jutea, ikustean marraskiak eta hori, Pozalagoa tokia bera ikusgarria da, eta nola, historia nola ikusi duten, ni 2 aldiz egon da nago Pozalagoan, eta benetan merezi du baita ere bertara gerturatzea, eta hori aurkitu zuten, berez, hor dago, holako kantera zar bat zegoen, eta holako bombazo batekin, pareta zati bate zulo bat egin zen, sartu ziren barrura, eta aurkitu zuten zer zegoen barruan, da hortik aurrera, arrobi guztiak gelditu, eta ja hori geratu zen, ez? Eta ero, harrikurtzekoa, oinati hori ere inguru guzti hori, dana zulatuta dago, eta hor, nik hor esperologia asko egiten da, badakit beti ezagun hauen da, inguru guzti hori, eta horrek esan nilen eskalatzera eta baltzolara eta askotan gerturatzen ginen, da beti ikusten gendun, jendia monoekin, lokatzakin lepo, zikin nina, kaskua eskutan, eta antzen, bate zuten honek espazioera juten dienak horrek kaskoak inolan, espazio ontzian sartu baino lehena, baina lokatzetan. Zikin nien da, arrastaka ibilita. Eta inguru hori hori, emental gazta bat bezala, dena zulatuta. Eta, Euskal Herrian, harri kastiko piloa dauko, eta hori dena zuloz beteta dago. Eta Euskal Herria hori, koba zuloz, aizuloz, koba, zenbat izen dauzkagun, hortako ere. Lezea. Gogoratzen hemen nola izan zen Iñaki Zubeldia, harrikurtzen aurkitu zuena. Lezezuloko lehoia, beraz, historia... Lehoia. Ez urdura osoa, horrituta, eroriko uste dute, uste zana da, erori ingo zala, eta bertan hilko zala, eta hor geratu zala, Bai, eta gero liburuk idatzi izan ditu, baina justu horrekin ez, martetarrak hemen hori... Euskal Herrin eta bestelako historik idatzi izan ditu berak ere. Oin, egia esan modan dago, esperologian kontu hau, eta gehiago egin dute zabaldu, jende handako eta olako irterak gero eta gehiago daude, eta hainbat tokitan, eta umekin daiteko oso, politia dira, umek bikain pasatzen dute. Nik, lehen, oine, hor baltzolako kobasuloetan ere, hor ere, aurkitu iztiduzte antzako ikaldean ezurrak ero, eta hor lehen egiten zen, baina oin esiakin itzi ituzte hainbat eta hainbat sarrera, baina ni lehen askotan umekin hartzen genitun 3 lau frontal, hartzen genitun linterna burun, sartzen ginean erdi galduta, ni gehiago larritzen izen beraie baino, ze beraie ikasken, hemendi sartzen giga, eta ni hemendi 4 aldiz pasanez, hemendi 4 aldiz pasanez, eta ez eta irteera aurkitzen, ze ondo, eta, markaz josita dago, baina politxa da, eta umei gustatzen zei, pila olako tokitan ibiltzea. Orduan, behiratu informazioa, baina mendukillorak hartu dut. Plan, ezin hobe. Eta mendukillon horretaz gain, honako... Erenzuguerik ezen duten aurkitu, baina erenzuguena azkenean ezan ustan zegoela erenzugea, baina ikusi ez, ez? Ez, ikusi ez. Ikusi genitun beste izaki hauek, txuri-txurik, pigmentazioa galdu duenak, eta bai. Harrigarria, benetan. Nik ere amaia egin zioten moduan, egun ematen olako xomorron bat aurkitzen badut, xomorruz mariezkurrenuz deituko diot. Zure omenez, jaiunen. Zer? Posten, ni petan saltok eta jarri bat zinelo. Nahi ez zientifiko guzti esatea, hau ez moztu ingo gue baino. Juntzatxez popa hartzetuz. Hartzetuz? Bai! Hori jarriko dugu? Bai. Hori zuk aurkitzen duzuna horri jarri. Iturrietuz. Bukaera jarri. Nigatik zerbait esan, ez? Hasieran, gainekon ez da ongi ulertzen. Iturrietuz juntzatxez popartzetuz. Egingo zenuke nigatik hori? Ese bai ez. Eskerrik asko. Toma! Aberregile da. Bueno, zein behar duzu azkenean, saltza iragazi eta gero udare hori zer, konpota moduan birrinduta, osoako la patata modun, ze otu zaizu? Lehenengo eta behin iragazingoet, eta zeren eta saltza loditu nahi. Etortarako zer daukegun hemen, harto almidoia guretan urtuko dugu, eta saltza loditu nago. Hori kanpora karamelizatu da. Urte hasiera da, eta ja esan aztizkioz egiten, Zein esatea, pokotik hartzen duz? Bai, urte hasiera bestik ez da. Eta? Hoxe, txarrena atatzei ozola. Mariezkurrenu, behan nola txarrena?
Zea. Ni oina zibanitzen kobazulo Xomorroa, horietan. bai, baina Bueno, xomorroa, saguxarra, berdin zait, hola, zerbait polita. Saguxar bat, aurkitzen motolan espezie bat, inok ez duena aurkitu. Ba, adar bakar bat, Mari Eskurrenus, bueno. Adar bakarrak ez di existitzen. Horrati ba, hoi bilatuzkeo Mari Eskurrenus. Ja, baina seguro hortik egongo da lalako beste zerbait. Lurrazpi horietan. Baten jun behar nahi, amaiakin izan behar dut eta ber. Nola aurkitzen da. Gu izan ginen, ez? Alberto Elun izan zen, Portugalen sartu ginen olako kobatxo baten behar aurkitu zuten olako, ez da zer zan baita txiki-txiki olako xomorro bat erustu zala zerbait, eta ekusi gendun ze kobazuloren sarrera aurkitu gendun, da nola aurkitu zuten. Hori egia da izenana bitxia dela, ez? Ze izen jartzen dituzten batzuk. Bueno, azken finen, norbera bere abizenak lotuta, bueno, kasu honetan bezala, eta hola gaixotasunekin berdin zenbat eta zenbat olako diagnosi edo dauden, norberan izena edo abizenakin. Alzheimer, tarari, tarara. Oso, no? Egia esan saltza horrek nik ez da hilo hitze behar. Merezido? Bai, merezido. Bale, ba. Dukesa patatak barkatu grilleran bertan daude gorritu arte, eta zaindu. Da, beste minutu erdi bat. Bai, minutu erdi bat, eta nik uste itxe minutu erdi bat, ez? Ozer? Bai, ze, honek azkenean nik uste denbora ja joaten nahi zaigula, izango dana saltza harto almidoiak kilo ditu, ez, pixkat, eta gero hiek, esan duguna, bere hortan, ero pure moduan. Bere horretan, ikusiko duzu, sukaldea jasoko deu segundu txiki baten, eta bueltan geha, guzti hau plateraratzeko. Mari Eskurrenus. Bueno, ikusten duzuen bezala, bixen plaxa prest. Amaia ausutzako. Bai. Zenbateko razioa jango luke amaiak, olako lurrazpiko txango baten ondoren, 3 bai. 3 bai. Olako letxik benokin, momentu baten. Jaten dian, askori behar horrek. 3 ez da askorik. 3? Derrazio. Han freskura lan, beran. Bello, ze temperatura hor, normaleko basulotan urte guztian zehar... 10, ze santzun, zuek gogoratzen. Holako bat izaten da, ez? Ama pikueti izaten da urte guztian zehar. Hori hona izaten da. Bero iten duenean han freskura. Gu horrazko jote ginen txikitan mugarrako basulora, eta han ibiltzen ginen, da... Gure horitzapen pila dukat aitzakin da, hori zan gure jolasparkean, mugarran inguru horietan jun eta kobatan sartzen da ibiltzea. Orduko frontalak inolako pila horiek petaka hundi horietako batekin atzean, eta zain hor pixatzen zuen frontal horiek, baina batzu zeukaten gero kableak indamen atzean lotutea eramaten zen duen da. Gure abenturak. Uste gendun ibiltzen ginela, ez da izen kilometro iten genitula, eta baina gaur egon sartzen dira, eta di hori, 50 metra, barrura sartuta. Baina, bueno, hori da. Bueno, listo. Hemen, pixka denetatik esaten dena. Txura oso ona. Eta listo, nik uste ez dula honek zer gehiago behar, ez da? Jatea eta aurkeztea bere izen eta abizanerakin. Beraz, hemen, gure gaurko platera, Mendukioko kobazulo eta Amaia Gobilarrekin batera. Hoi asko urdai azpikotxoak bere saltxarekin eta bere guarnizioarekin. Bueno, ea zure gustokoa den ba, eta zuen gustokoa nola ez? Seguro, ez. Hau pixka danetik hartzen zaila, jaio? Bueno, saiatu. Saltza, oiazkoa eta purea, kombinazioa oso ona. Ipolatxakin? Isire, jaio. Kri. Posten naiz. Hemen ere zer, kobasulako iluntasun utzi behar dugu ere. Mesedez. Bueno, benetan, errezeta mundiala, bidaia zoragarria, eta zuekin bihar beste bidai bat. Hemen, txuri. Izan, eta biharte. Ixu bat.